Sale, Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Zer moduz ongi? Bai, ondo. Azpeitian bizi zara? Bai, ni Azpeitian bizi naiz. Beraz, esan beharko genuke, Pakistanen jaiotako azpeitiarra zarela? Hori da, nik beti esaten dut, bizitzako lehenengo 9 urte Pakistanen igaro nituen, baina gainontze guztiak hau da beste 12 Euskal Herrian daramatzat. Baina, bueno, gehiago gustatzen zait Euskal Pakistandarra izatea, porque, bueno, ni bi nazionalitatekin identifikatzen naiz. Horregatik, bi horiek gustatzen zaizkit. Esan duzu dagoeneko urte desente daramazkizula hemen, nola etorri zineten, nera? Bai, gu etorri ginen hemen aitarekin egotera. Lehen 2009 ni nire ama eta nahi arrebak etorri ginen aitarekin egoteko eta hemen bizitzeko. Eta horixe izan zen. Eta nola gogoratzen dituzu ona etorri zineten lehenbiziko egun haiek, lehenbiziko momentu haiek? Bueno, hasieran dana oso berria izan zen, osea, hilabete gutxi batzutan gauza berri asko egin behar izan dituen, alde batetik abioian etortzea hori ere ja... Hori bera berria. Hori da. Eta gero hortiken aurrera pertsona berriak, hizkuntza berria, herrialde berri bate nola estrukturauta dagoen etxeak eta horredanak nahiko diferentea izaten da, eta bueno, hori pixkatoitzen hilabete pare bat eman dituen dana berria ezagutzen. Hizkuntza berri batera aipatu duzu, hain zuzen ere Azkoitiko Xabier Munibe ikastolan D ereduan, sartu zinen? Bueno, nire gurasoei aukera bakarra eman zieten D ereduan, eta bueno, behaiek kezka hundirik edo eta arazo hundirik ez zuten izan D ereduan guri sartzeko, batiz nik Pakistanen eskolan hizkuntza baino gehiago ikisten dituen, orduan etzeon arazorik euskaraz ikisteko bakarrik. Eta nola izan zen hizkuntza berri baten murgiltzearena, zure gurasoentzat ere berezi izango zen, ezta? Bai, nire ustez, nire gurasoentzako zertxo baitzaiago izaten da beti. Gu zu txikia zarenean asko hobeto ohitzen zara hizkuntza berri batera, leku berri batera, baina beraiek ja bizi estruktura bat bazeukaten Pakistanean, eta ustea familia, lagunak, lankideak, eta etortza herrialde berri batera beti ere zailagoa izaten da. Sale, esaten da mitoak dio, ez da euskara hizkuntza zaila dela, zure esperientziatik hori horrela da? Bueno, nik esan berradaket, nik ez nuen ikixiola euskara modu klasiko batean, guko hain nahi ez, hemen inglesa ikisten duen zela, write Englishzen ingola, ez nuen ikixi. Nik torri nintzen, hasi nintzen eskolan, eta lagunekin hitz egiten... Inmertsioa, ez da? Inmertsioa hori da, totala. Izan zen, pare bat hilabetan kurtso intentsiboa bezala, eta hasi nintzen pixkanaka hitz solte batzuk ikasten, eta hortiken hasita ja guztia euskara osoa, osoa ezin da esan, baina eguneroko bizitzako euskara ikistea lortu nuen. Zu Azpeitian bizi zara, Urolako inguru hori euskararen arnasgune ederra da. Zure ustez, euskara ikasteak lagundu dizu integratzen? Bai, zuk esan duzu bezala, Urola inguru hortan pertsona askoren lehenengo hizkuntza euskara da. Beraz, lehenengo hizkuntzan, zure aman hizkuntzan daukazun soltura hori ez dezu aurkitzen beste edozein hizkuntzatan. Orduan, nire ustez, nik euskara jakiteak asko lagundu dit, harremanak askoz ere sendoagoak egiteko edo, eta lagungarria behintzat egiten da asko euskara jakitea. Eta korrikaren testu inguruan Euskaldun berrien ahotsak solasaldietan parte hartu duzu? Bai, hori da, nik korrika txikitatik eskola inguruan ezagutzen dut euskararen alde egiten dela. Eta, elkarrekin, Azpeitiko elkarte batuetik deitu zidaten, zuego zela nire esperientzia kontatzeko. Eta, libre neukan eguna, eta, animatu nintzen nire esperientzia kontatzera. Eta kanpoan jaiotako beste euskaldun batzuekin ere harremanak badituzu, edo elkartzen zarete, edo... Bai, Pakistaneko komunitatearekin adibidez asko ezagutzen dut, gero baita ere etorkin danak etorkinen nolabait laguna egiten gara, daukagulako komuna kanpokoa garelako. Eta, behaiek kontatzen digutena da, elkarrekin elkarte hortan, elkarrizketa horretan ere komentatu zuten, oso zaila dela ez nire kasuan, baina etorkin helduak etortzen direnean, beraiek batiz ere lan bila etortzen dira, eta lanean aritzen dira. Eta askotan lanak denbora asko kentzen dio, bai sozializatzeko, hizkuntza berriak ikasteko, eta alde hortatik errekurtsoak falta dira beraiei laguntza hori emateko nolabait. Lan aipatu duzula, zu medikuntza ikasten ari zara? Hori da, ni 3. urtean nago medikuntza ikasten. Euskaraz? Euskaraz, hori da. Aukera eman zidatenean euskaraz edo gaztelaz egiteko, nik esan dizuen zela, bizitza osoan euskaraz ikasi nuen, eta janokan buruz ikasteko eta prozesu bat dana euskaraz barneratuta.
orduan euskaraz ikastea irabaki dut, medikuntzako gradu. Eta kasu horretan medikuntza lotuta, gaixo bat edo paziente bat euskaraz hartatzeko gai izango zara, noski? Hori da, etorkizunean segurunik euskara erabiliko du nire uneroko lan munduan, eta irakasleak ere komentatu dut eta hainbat ikerketatan ere ikusi da, pazientearekin edozein dela ere bere ama hizkuntza hitz egiteko aukera baldin baduzu, lortzen diren erantzunak bai berak zuri kaso egiteko eta diagnostikoa hobetzeko eta honela erantzunak hobetzeko ere askoz ere aukera hobeago daude. Esan diguzu hizkuntza bat baino gehiago hitz egiten dituzula, Pakistanetik ere bat baino gehiagorekin, etorri zinela, zure ama hizkuntza zein da? Nire ama hizkuntza urdu da. Eta gero Pakistanen Panjabi bezala gure, euskera bezala, Panjabiz ere hitz egiten du, hori da nire gurasoen ama hizkuntza. Eta gero inglesa eskolan erakusten digute, hor hizkuntza koefiziala dalako inglesez, eta gero hona etorri eta gazteleraz eta euskaraz ikasi nuen. Lehenik eta behin euskaraz eta gero demorarekin gazteleraz. Beraz, bost hizkuntza hitz egiten dituzu. Zuri zer eman dizu euskarak? Zure ustez nolako hizkuntza da euskara? Euskarak esan dizutena, bat da iraganetiken kontaktu berri asko eman dizkit, lagunek, da niretzako lagunen artean hitz egiten duen hizkuntza, edo eta nire ikasterakoan apunteak letzen dudanean euskaraz letzen ditut, eta gero etorkizunera begira esan dizutena, lan munduan gustatuko litzaidake hemen Donostin, hemen gertu bertan lana egitea, eta horre ere hizkuntza ibiltzea, eta albaldi nire hizkuntza jakiteak matematika lagundu, horrek niretzako ez da hori baino gauza horik. Leku saiatzen gara saio honetan, eta hain zuzen ere atal honetan, euskaraz gehiago bizitzeko aholkuak ematen, aholku teknologikoak. Xabi, ongi aterako zaigu, begira. Gaur hemen dut... Ea funtzionatzen duen. Hemen dut esku artean, mugikorra, eta oraintxe erakutsiko dizuet, Mintzanet webgunea. Mintzanet, Xabi, zer da? Ezaguna da. Bai, Mintzanet da euskara praktikatu nahi duenarentzat, titulua izan edo ez, berdin dio, gutxienez B1 maila praktikatu nahi duenarentzat edo gehiago, hortxe ditu aukerak. Hor ezagunak izaten dira, bi kontzeptu, bidelaguna eta bidelaria. Gure zeura etorri izan dira, azaldu izan digute, eta aukerazko haude, euskara praktikatzeko. Behar bada sale zuk ere ezagutuko duzu Mintzanet, edo inoiz erabili duzu alako tresnarik, edo... Ez nik ez dut erabili Mintzanet. Zuke imersioan ikasi duzu ez da. Baina ez, hemen, joaten baldin bagara, asierako horri aldera, hemen ikustut azpian dodela, 5 minutuko ikastaroa. Adibidez, zertarako, aditzaren aspektua eta kalkoak. Mira, Andonia Gainarena. Andonia Gainarena. 5 minutuan, pentsa, 5 minutuan ere gauzak ikasi etezkela. Bai, eta begira, 5 minutuko ikastaroa oraindik eta artean. Hau, denontza da interesgarria, Xabi? Bai, gu hemen egongo algara, 8:00 hemen egongo gara oraindik. Edo egongo gara hemen 8:00 artean. Adibidez. Edo beste bat, 5 minutuko ikastaroa zenbakiak diskalkulua, kalkulagailua, hau da hizkuntza eta matematika. Aukerasko ematen ditu, Bai, aukerasko ematen ditu. Eta gainera, gaur egungo bizimodura egokitua, 5 minutuko hori jendeari gustatuko zaio. Asko gustatzen zaio, eta esan duzuna, bidelaria, bidelaguna, hemen ditugu bi kontzeptu, eta hemen ditugu bi aukera hemen txebegira. Horre, voluntario lanari buruz aritu gara, eta horre asko egiten dute voluntario lana, ez da, jende askoak aurkezten du bere burua, euskara eskaintzeko eta euskara emateko behar duen ari, ez da? Korrika 2022 deneti dago, hemen deneti dago. Zoragarri, Mintzanet. Mintzanet. Bueno, gu gustora mintzatu gara gaur salerekin, sale benetan plazer bat izan da zuen izatea, eskerrik asko. Eta segi horrela. Eskerrik asko.